Zugarramurdiko sorginak filmean Mikel Laboaren zein kanta entzun daiteke? Zugarramurdiko sorginak filmean Mikel Laboaren zein kanta entzun daiteke? Zein da. Edo bestela galdetu. Zuen artean edo bestela galdetu. Zan da, hori da. Egoak edakien nizki, hori zikustot hori da. Ez, aga boga biga, hori da. Bai, gaur? Aga boga biga, bai, zenbora? Bai, seguro? Bai. Nola da, nola da, izan ondo? Aga boga biga. Aga boga, seguro? Bai. Bai, denbora. Hori da. Aga boga biga. Baga boga biga. Bai, baina den pari pasaute. Baga, biga, iga! Oke! Gutxi bat, zi, baina. Mikel Laboaren abesti oso zaguna. A ver, jakin baki, baina. Jakin baki, baina izkion, esan beharrian, jate bauzu, ez dakiz zer. Gaina, da. Baina, abesti zebera. Baga, biga, iga. Halo.